oztoporik gabe egiten utziz. Ines Osinaga, itxasoa da bide bakarra. Bakarkako bere lehen lana den arren ez dator bakarrik. Ines Osinaga, itxasoa da bide bakarra, elkarren eskutik. Katja, abentura berriak, zinera. Txangoa, misioa, bainua. Katja, zure abentura laguna, elkarren eskutik. Eguberrietako irudiak ziren horiek, eta hainbat izan dira elkartasun ekimenak eta bestelako kontuak. Izan ere, gaur beste urte batez, egia da, garai berezien ondorenean gatauzela, baina are bereziagoak Euskal presoek urte eta markada hainbatetan izandako salbuespen legedian zenbait moldaketa eta gerturaketa horiek izan direlako. Gauzak honela, edo nola ere, gaurra, gauza asko izango ditugu kontatzeko, eta zuzeneko saio honek ere luze eta zabal jo dezake, platoko solaskiak aurkeztu aurretik goazen Gasteiza, izan ere, atzo, jakin badakizu ezta, bai ertzainak azken agurra, behintzat itxuraz ofizialki esan zuelako, bertan milaka euskal herritar elkartu zituzten gainera, eta gaurko egunaren atarik horretan, 574 ertzainak adio esan dute, baina betirako goratuko diren doinuak dira hauek zalantzari gabe.
eta bauaz segituan kalera, edo nolare behintzat arratsalde onak eman nahi dizkizuet, urte berri ona ere bai, Miren Legorburu, eskerrik asko. Ez da, lehenengo aldia, gaurko manifestazio berezi honi, zuzeneko honetan zure iritzia ematen diozula, baina, ongi etorriak, eskerrik asko, beste bain ere. Eta Carlos Renedo, zu ere izan zaitugu, solaskide, denboraldi osoan zehar, baina gaurko unez ere bai, arratsalde hon, eta urte berri hon. Badakizue, gaurko egun honetan, zuzenekoa izango dugula, eta zuzeneko honetan, hainbat konturi jarraipena ematen aleginduko gara, geure alegin onena egina zalantzari gabe, arratsaldeko bostetan, manifestazio edo mobilizazio berezi hau hasiko delako, Lakasilla, autonomia, Bilbotarrak etzaretenen ontzako, Bilbon populazio handiena, Euskal Herriko populazio handiena bertan dela, baina izue, kale edo hiribide nagusi hori betetze izango da besteak beste helburua, eta garai berrietara jauzi egiteko, ikur eta mezu berriak ere bai. Horiek izango dira gaurko arratsaldean kontatuko dizkizu haunak, eta horretarako nola ez gure lankideak, bidali bereziak, gaurko egunez ardura handi hartzen duten gure lankia gainera, goazen hasteko eta behin Aiara Deurreta pantailaz bestalde dugulako, arratsalde hon Aiara konta iguzu, zein den un honetan, autonomia kale horretan ze berri dugun, Lakasilla inguru horietan zaretelako, aurrera Aiara. Arratsaldeon bai, momentu honetan pizkanaka ikusten dugun nola jendea kasierantz hurbiltzen doa. Gu autonomia kalean gaude, ordu bete eskaz daramatzago hemen, eta ikusi dugu nola gero eta jende gehiago hurbiltzen ari den ona, gainera euria ez du egiten momentu honetan ateri du, eta berri ona da, badakigulako askotan denbora tarte egun hauetan euria egin ohi duela, eta ikusten dugu jendea pizkanaka gerturatzen ari dela, eta jendea badagola hemen. Ederki, Aiara, esan duzu beraz, gaur eguraldia lagun dugula baita ere, ikusi besterik ez, egunotako Euskal Herria tropikal honetan, zenolako eguraldia izan dugun, gaurkoan haizea behintzat badabil, baina ikusten dugu pixkanaka, jende aurreratzen ari dela, eta ikusten dugu, kamaradaz bestalde, pitinka errepidea itxita dagoenez, dagoeneko mobilizazioaren helburua kalea betetzea baldin bada ere, kale horiek etenda daudela eta trafikoa honezkeroia bideratuta dagoela, Aiara. Bai, horrela da, azken batean, ohikoak genituenak bueltatu dira, baina badakizuenez, ez ohiko testuinguru batean, pizkanaka gainera, urratzak eman direa Euskal presoen egoeran, baina urratzak ematen jarraitu behar direla aldarrikatzeko, hemen gero eta jende gehiago ikusten ari gara, eta zarek dei egin du gainera, Bilboko kaleak betetzeko ez da, eta momentu ordubete eskaz gelditzen den honetan manifestaziorako, gero eta jende gehiago hurbiltzen ari da Kasilla inguruetara, eta autonomia ertzak ere, jende ertzetan ere jendea ikusten dugu. Ederki Aiara, eskerrik asko, laster baten izango gara beraz zuekin, eta esan da bezala Aiara Deurretak, autonomia kale luze eta zabal horretan, gaur arratsaldean zehar bilduko den herritarren ahotsa ekarriko dugu, eta gehiagorik ere izango du bertatik nola ez zuzenen. Eskerrik asko Aiara, gero arte. Eskerrik asko zuei. Entzun duzu, lehen audio arazotxo batzuk izan baditugu ere, bertan gara, honezkero, eta ez da unitate mobil bakarra bertan dena, laster izango dugulako, gaur Gasteizko unitate mobila ere bertaratu delako, Bilboko kaleetan, Nerea Garzia dugu bestaldean, lankidek esango diguten noiz den prest, arratsaldeon Nerea, Lakasillan ikusten dugu, bertan haizeak jotzen duela baita ere, han izango da, nola baita ere gaurko mobilizazioen hasiera, bertan elkartuko dira nola ez hainbat ordezkari, ugari izan baitira, Euskal Gizarte Jendarte Zibileko ordezkariak, kultur munduko ordezkariak, sare herritarrarekin bat eginez, gaurko aldarrikapenarekin, Euskal presoak etxera gerturatu eta etxera kartze horren aldarrikapenarekin bat egin dutenak. Arratsaldeon guztioi, Lakasillan gaude, hemendik hasiko da gaurko manifestazioa, etxera bidea gertu lelopean, Zarek antolatu du aurtengo manifestazioa. Izan ere, testuinguru berezia izango du aurtengo manifestazioak. Alde batetik ohiko mobilizazioa bateratua egingo dute. Azken 2 urteotan, pandemiak sortutako egoeraren eraginez, ezin izan ziren antolatu ohiko formatuan.
Eta beste aldetik, aldaketa garrantzitsuak egon dira espetxatako egoeran. Sarek adierazi duenez, urruntzearen amaiera gertu ikusten du. Lakasian gaude 5:00 hasiko da hemendik mobilizazioa, Zabalburura joango gara eta bertan ekitaldi berezia egingo dute eta bertan aurkeztuko dute aurtengo ikur berria. Bai, alaxe, eta zuzenean Lakaseilatik, Nerea Garzia lankidea, eskerrik asko Nerea, martxa hartzen ari garen honetan, esan dizuegu, 2 unitate mobilak ere prest direla, eta ez dela hori bakarrik izango, gainera, autonomia kaleko irudi nagusi hori izateko aukera izango dugu, eta ez hori bakarrik, gaur arratsaldean ekitaldiren bat ere izango dugulako, ikur berriaren aurkezpena, eta nola ez, aurtengo ekitaldi honen mezu nagusia, hor aipatzeko eduki interesgarria, nabarmentzeko abeintzat, Ipar Euskal Herriko ordezkaritza izango dela, gaurko Bilboko manifestazio honetan, besteak beste, aurtengo hitzordu hau, Euskal Herrian hitzordu bakar baten bidez gauzatuko delako, eta bertan izango dira, besteak beste, bakeileak, baita Anaiz Funosas bozeramailea bera ere. Eta gauzak honela, urte berri honen eman dizugu, Carlos, baina pixka bat kokatzen hasteko, eta gaur gainera, saio berezia badugu, ze egia da, orain arte, presoen salbuespen legea aplikatuta, hainbat izan zire urruntzeak ugari izan dira, progresio aldaketa bat egondu da. Egunotan sare herritarrak berak nolabaiteko ebaluazio bat egin du, lobby batzuren jazarpena salatu nahi izan da publikoki, baina gaur horri gehitu baita ere, Hego Euskal Herrian honezkero Euskal Preso kopuru nabarmena badagoela, eta zuzenean jarraitzen ari direla baita ere, gaurko saio hau. Lehen kokapen bat, zer nola ulertu genezake momentu honetan Euskal Presoen egoraren garapena? Ze momentutan gaude, egia da, aipatu dugun bezalaxe, hainbat izan direla, nolabait aurrera pausuak balioan jartzeko adierazpenak, baina oharrak ere bai. Hemen eta behin, igual arratsalde hon ematea, zorionez, kide asko eta espetxeratik jarretuko dutelako saio hau, eta eskertzekoa da, Hamaika telebistak egitea jarraipen zuzen bat. Nik uste dute fase honetan, alde batetik aipatzea, aldaketa ugari egon diela denbora batean, alderatzen badugu aurreko 2 urteekin zuk esan duzuna, preso politiko asko jada Euskal Herrian daude. Esan behar da, segurazki askok eta asko pentsatuko genuke fase hau asko azkarragoa izango zela, hau da, dispertsoarekin amaitzaren fasea, baina, 10 urte behar izan dira emateko aldaketa hauek zoritxarrez. Lehen moduan, orain ere, giltza Euskalien artean dago, hori ezin dugu katu. Batzuk uste genuen bere garaian, konflikto armatuaren bukaerekin batera etorriko zela estatu etaren arteko elkarrizketa prozesu bat, hain zuzen ere, ondorio hauek konpontzeko, ez zen holan eman, eta berez, bide hau egiten ari gara indar sozialekin, modu zabalean, eta uste dut jarritar digunean, arazo hau, esan behar delako, urtero dela Bilbon egiten den manifarek jendetsuena gaur egoten dela. Eta Sarek esan duen moduan, fase berrian sartzen ari gara, hau da, preso gehienak Euskal Herrian daudenez, bide horria badago eginda, eta horrengo fase izan behar da preso horiek etxean egotea. Hau da, behin urrengo pausa hori da, eta espero dezagun fase hori izatea aurreko fasearen baino askoz azkarragoa. Eta, egun hauetan dira aipatzen dena, batzuk bakarrik planteatuz indarrean dagoen legea bete behar dela, eta hor dagoela bide bat egiteko, eta horrekin bakarrik aspaldiko partez preso gehienak egongo ziren
kalean edo baldintza konkretu batzuekin, hori ez da eman, estatuak bazkenan biltza, ez duelako nahi, pausu hori eman. Beste batzuk uste dugu, ez dela bakarrik legearen aplikazio bat, izan behar dela konfliktuaren ondorioen barruan, konponketa integral bat beharrezkoa baldin bada, presoiek egon beharko ziren jada etxean, baina, edozein kasutan, gaude inflexione batean, nun orain asmatu behar dugu, presoen etxeratze hori ematea modu azkarrago batean eta jendartearen babes zabale batekin. Izan ere, gaurko adierazpenen artean, gaur sare herritarraren izenean, Joseba Azkarrak berak, salbuespeneko politikak indarrean jarraitzen duela nabarmendu du, eta urruntzearen amaiera gertu ikusi arren, presoak etxeratzeko garaia dela. Horrekin batera, azken batean, Bilbo eten nahi dela, hori da sarek adierazi duna, presoak etxeratzeko oztopoen aurka. Hori izan da sare herritarraren mezua, gaur goizeko ekitaldiak ere izan direlako, hainbat indarkerien biktima jasarpena pairatu duten euskal herritarrek ere bat egin dutelako, Bilbon manifestazio atari honetan, mobilizazio atari honetan, hobe esango dugu, miren zentzorretan, oztopoak aipatu dituzte. Lobby hainbaten jasarpena ere bai, besteak beste gradu progresioak, baimenak, hor oztopoak badaudela, judizialak eta ez judizialak. Bai, ezin dugu ahaztu, kalean zeuden hainbat presori fiskaltzak baimena horiek errekurratu eta atzera espetxera joan behar izan dutela azkenean, oraindik ere librez den herri bat izanik, oraindik ere giltza haiek dutelako. Orduan, importantea da gu etengabe mobilizatzen egotea eta aldarrikapen hori bizirik mantentzea batzutan pentsatu daitekelako 700 gehiago genituen haietatik hainbeste jetxe ondoren eta gehienak hurbil egonda, gehiena egina dagoela. Nik ere inguruan nolapait sentitu dezaket, horrelako sensazioa zailena pasada, ez? Eta, ezin dugu ahaztu, oraindik ere giltza haien esku dagola eta presio asko daudela, ez dadin, eman beharreko pausu hori, ez? Herri hau normaltasun batean biziko baldin bada, korapiloak askatzen joan behar dute, eta hori ezinbesteko korapilo bada, heldu egin behar zaio. Eta uste dut, Euskal Gizartea logoa aldatu dute, gertu dagoela, prest dagoela aldaketa hori eman dadin. Titular, atzerriko prensaren titularratik aratago nik uste dut Euskal Gizartea prest dagoela onartzeko beste garai batzutan gaudela eta beste garai horrei beste erantzun batzuk eman bertzaizkiola. Beste erantzun batzuk, oztopoei nolabait aurre egiteko mobilizazio jendetxo antolatu ere bai, kualitatiboki ahalegina egin du gainera, sare herritarrek gaur goizean Bilbon egindako mahai inguruan, nabarmentzekoa gainera, indarkeriazko egoera ezberdinak pairatu dituzten emakumeak izan direla, gaurko ahots nagusia, beraz, ahalegin horretan urratsi gehiago gertatzeko, sustatzeko, sarek egindako ahalegina hori izan da, hala nabarmendu nahi izan dute. Bitarte horretan, gaur goizean izandako hainbat adierazpenak berreskuratzen joango gara, datozen minutotan, bien bitartean baina, egunotan egindako hainbat mobilizazio ekarriko ditugu, eta besteak beste, laster egingo den beste bat ere bai. Elkartasun ekimenak egin izan direlako urtez urte, atortxu rock esatere baterako atzen utzi genuen, baina laster ospatuko da, etxarri aranatzen, Sama Doinuz arindu jaialdia, horren berri ere, nolabaiteko aurrerapena prest badaukagu, esan da bezala, laster eta Meka Telebistak berak abestuta, etxarri aranatzen izango den jaialdi hori. Ez dakit lankidek prest duten, baina horri baietz diote aurrera.
Hori izango da beraz, laster Ameka Telebistan bertan ikusi ahal izango duzuen, Zama Doinu zarindu jaialdia, Nafarroan, etxarri aranatzen, sakanan egiten da hainbat urtetan, ezagizuek inoiz joateko aukera izan duzuen, Carlos, ni ez nahi sekula egon, baina Amaikaren bideoz jarraitu ahal izan dute. Ez nizun, bai joan izena urte askotan da bihar egingo den Oiartzungo bertso saioa. Oraingoan, berriz ere Euskal Herriko finalaren ondoren, eta aurten ere jasan behar izango dute bertsolariek horrelako jazarpen bat, ez? Presoen gaiak eta atatze dituztelako, eta horrela, eta sentitzen dut, baina hori da Euskal Gizartearen sentimendua, eta haiek islada bat besteik ez dira. Euskal Gizartearen parte diren neurrian, haiengandik ateratzen denean hitza, presoak Euskal Herriratzearen aldeko mezuak ere botatzea dituzte. Hori da.